Joan zaiguturra, heldu zaizkigu Sanferminak eta hauteskunde kanpaina ego Euskal Herrian eta azenolako giroa eta patata beroa Frantzian. Ez gara aspertuko ez azenolako udagiroa, eskerrak Sanferminei, hori behi, argi, ez da ikutu ere. Gora Euskadi askatuta! Egun luzez izango da hiriburu zaharra zurigorriz jantzia eta Euskal Herriko zoko guztietatik izango ditu bisitariak bertakoak. Nola ez? Eta baita atzerritik ere, munduko toki ezberdinetatik gerturatutakoak. Baina Sanferminak zerbait baldin badira, jai, Euskaldun eta herrikoiak badira noski baietz sekretu guztiak Iruña astitzekin. Datozen egunotako gauza batzuk ez dira sekretu. Zein hitzordu datoz eta ikusi eta giroa nola dagoen, mediatikoki ere esanguratsuak izango diren hitzorduak zeintzuk izango dira. Datozen orduotan. Gaur izan dugu ja txupinazoa, lehertu dela festa, ja Sanferminetan gaudela eta askorentzat urtea orain hasi da. Gero atxaldean egin ohi da, edo ez da egiten, batek daki riaua, hor ere nahiko garrantzitsua da ikusteko zen noraino tentsionatzen den. Zer da riaua? Ze ziur, baten batek oraindik ere ez dakiela, hemen denetik gure audientziak baten batek ziur eskertuko duela. Riaua zer demonio da? Oso galdera ona da, gauza bat, herritarra, bere garaian, duela urte asko egiten zena gero debekatu zutena edo egiteari utzi zutena eta da gauza herrikoi bat, gainera Iruña osoa, kolore ezberdinetako edo sentimendu edo ideologikoki desberdinak garenon elkargunea esango nuke. Eta kontua da atxaldean udaletxean batu eta hortik da modu bat ere urtean zehar gertatu denari nolabaiteko kritika egiteko, baina hori urteekin joan da hori beraz. Eta kontua da, jakin nahi baldin baduzu, joan behar. Hitzordu herrikoia eta bestela Googleen sartu, ze ziur irudi hainbat ere ikusteko aukera ere izango dela. Abestia dago, el balsat trae, porque llegaron las fiestas de esta gloriosa ciudad. Que son en el mundo entero una fiesta sin igual. Riau. Tira, gako batzuk bota ditugu, aholku batzuk. Iruindarrok oso ondo dakizue, egunotan nola murgildu festan, nola ies egin, atxeen hartu, baina kanpotik datozen euskaldunentzako, nafarrentzako. Zeintzu dira aholkuak, jarraibideak, sekretu batzuk? Peñetatik pasatzea, herri Sanferminetako eta herri mugimenduko lekuetan egotea, pero errespetatzea, hori lehenengo gauza, ez egin zure herrian edo zure hirian edo zure auzoan egingo ez zenukena, hori da oinarrizkoa. Uste dut ez dela esan behar, ez dela falta hori esatea, baina bazpada ere. Eta gero, baldin badituzue lagun iruindarrak, hobeto ze horrela jakingo duzue nola ekidin jendetza. Gako batzuk, aholku batzuk ere bai, azken aholkuak akaso garrantzitsua egunez etortzeko, ezta? Gero gau ez luzatzeko aukera beti da hor, ez? Baina egunak merezi duela, ezta? Bai, eta nik uste dut geroz eta gehiago zabaldu dela, ez? Eta bereziki pandemia ostean eguneko parranda hori, ez? Azkenean gaueko parranda urte osoan daukago, eta ez da oso desberdina, baina egunekoa bai, ez? Baduzu hor bermuta joateko aukera, lehenago amaiketakoa. Joateko aukera.
Atarikoan aipatu dizuegu baina, halako jende pilaketetan emakumeok izaten dugula parte hartzeko ezintasuna edota erasoak jasateko aukera. Zoritxarrez, gauzak honela edo nola ere, urrats asko eman dira, azken urteotan, Asiron alkate, eskerrak berari ere, baina bide horretan urrats gehiagoren beharrean gaudenez, mezu zuzena azken egunotakoa, argi, emakume bat bera ere ez da ikutu ere. Kasutan ez da ezer intentsitate altuko erazo bat izan behar, intentsitate basuko erazoak ere kontutan hartzen ditugu eta ez aurre egiten diegu hoiei. Eta gero bestetik esatea egia dela jende asko biltzen garela San Ferminetan, baina oso jai seguruak direla alde horretatik eta emakumeok baditugula aukera asko eta guk animatzen ditugu emakume guztiak jaietaz disfrutatzea eta kaleak hartzera ezin gaituztelako bota. San Ferminek utzi berri digutena, argi baina datozen egunotakoa itzela izango delako, hiriburu zaharrean, Nafarroan Euskal Hiriburu Zaharrean. Kaleko abarrotxa, hau hasi besterik ez dain, festak lehertu berri duelako, Iruñean San Ferminetan, San Fermin bereziak izan ziren iazkoak eta aurtengoak esan genezake bete-betean datozela eta zentzu zabalenean, kanpaina hasiera, aizue osasuna ere hortxe kinkalarrian, tira, gonbidatu ezin hobeak gaur guzti honi buruz aritzeko tarte batez lapurtuko dizugu, Joseba, gaur badakigu txupinazoaren ondoren hitzordu asko izaten dira, katean bata bestaren atzean, tira, zen moduz joan da txupinazoa, ze bizipen izan da urtengoa? Bueno, San Ferminak beti guztiak izaten dira ezberdinak ez, baina badira errepikatzen diren gauzak. Barruan esan diate, naiz ni lehenago horretan erreparatu, ni naizela orain bozela maileen artean betera noena. Dakite horrek poza hundi ematen didan, baina, bueno, ez dakite, ja baduzu trajektoria bat, ez, eta beti hor barruan egia da udaletxea momentu honetan eromena da beti izaten da, baina behin honetan gehiago. Eta, bueno, urduritasun horrekin, ez, txupinazoa ja botatzear dagoela eta jai guztiak dituzula. Oraindik aurretik, pues, hori momentu oso gozoa da. Momentu gozoak, baina deigarriak ere bai. Goazen detaile batzutara, txaskarrillo gisara, iritsi zait, gaur esate baterako Norma Dubal, edota Padilla toreroa bera ere, Espainiar gizartean aski ezagunak, gaur Iruñeko udaletxean izan direla. Akaso, UPNek badu joera bat bere agintaldia reafirmatzeko, udaletxea berea dela, kasi apirileko feriako kaseta propioa duela, San Ferminetan, txupinazoan badirudi estu heldu nahi diotela horri, edo zein da kontua? Bueno, hombre, nik uste San Ferminetan mundu guztia ongi etorria dela, barne Padilla jauna edo Norma Dubal Andrea, baina egia da momentu horretan eta udaletxe barruan nik igual nahiagoko nituzke beste pertsona batzuk, ez? Adibidez, sartu ez diren kolektiboen ordezkariak, langileen ordezkariak, ez, mugikortasun arazoak dituztenak, ez, hoi adibidez pasaden legealdian guk horretan azento handia jarri genuen, eta orain iruditzen zait hori ez dela inbeste zaintzen. Balkoia, barrukaldea, kontraste bat egon da, zalantzari gabe, osasuna aipatu dezagun gaurko protagonista nagusia, Zabaltza lehendakaria gainera esan du, gora San Fermin, baina ez dugula amorerik emango, argi bil daitezela, hortxe da biltza, elegiteak hau eta beste edo nola ere, osasunak lortu duena ikusgarria izan da. Bai, ikusgarria izan da, eta bueno, orain badirudi, hori esaten den bezala, bulegoetan kendu nahi diotela, zelaietan lortu zuena. Nik ere ikusi ditut beraiekin hitz egin dut, guzti etorri diren guztiekin, jokalari eta direktiboekin, eta guztiengandik inpresio bera jaso dut, oraindik burrukatzeko gogoz daudela eta saiatuko direla azken momentura arte. Eta esan diedana da, azken momentura arte Iruñeko jende guztiaren eta Nafarroako jende guztiaren babesa eta indarra sentitu behar dutela. Izan ere, izaera xumea esan genezake, balioak kendu gabe, duen klub batek, goi mailan halako lorpenak izatea, askorentzat, akaso, gogoko ez da izan, korporazio handiek babestutako talde handien aurrean halako ausardiaz jokatzea, eta gizarte oso bat gainera batzeko gaitasunarekin. Bai,
Nafarrak batzeko gauza diren aspektuak oso gutxi izaten dira, eta zentzu horretatik zaindu behar ditugu, ez? Eta horietako bat dudari gabe da Osasuna. Osasuna hemendik kanpo talde txikia da, beste batzuekin konparatuta, hemen ez dugu besterik, Osasuna da gure talde bakarra, ez da Bartzelonan edo Madriden edo igual, ez dakit ez, sakabanatu egiten dira zaletasunak, hemen guretzat Osasuna da lehenengo taldea eta bakarra guretzat, eta bueno, espero duguna da merezi duen begirunea bulegoetan ere izatea. Akaso, Osasunak izenak berak izena eta izana, gaur egungo izaera ere alaxia darama, askok nafartasun hori ez dut horrela ikusi nahi, baina badirudi gizarteak beti ere aurretik egiten duela, ezta? Politikariak atzetik joan behar izaten dutela. Dudari gabe, beti politikariak gizartearen atzetik goaz, eta irekitzen diguten bidea jarraituz, eta hori ongi dago ere. Jagoba Arrasate, fenomeno bat izan da. Grande, Jagoba for president, bizkaitar bat, Nafarroan halako ikur. Bakarrik falta zaio Jagobari, ez dakit, Tafaiakoa edo Elizondokoa izatea. Ez, hori da, gainerako guztia du oso ongi, tipo handia da, telebistan, lanean eta baita ere motzean ere, tipo xumea, tipo jatorra, atsegina, beti hitz polit bat esateko prest dagoena. Beraz, esan dugu, kontrastea, balkoian, plazan, ia da, UPN-eren aurkako oihua nahikotxo entzun dela, aurtengoan, Osasunaren aldekoa ere bai, barruan, bestelako giro edo tentsioa apreziatzen dela, politikoa bereziki. Nola ekin diozue aurtengo legintzaldi gobernu berri honi, zein da perspektiba datozen hilabetei begira? Bueno, behin Sanferminak pasata, badakigu eta Sanferminak askorako ematen dutela, ez da? Bai, Iruñeko udalari daukien, ez duzu. Bai. Bueno, pues, guk zerbait baldin badugu ona da, zan genuen, prest geundela gobernua hartzeko lehenengo momentutik, bagenituen sekulako zinegotzi onak, taldeak eratuak, prestatuak, kuadro guztiak, eta baita ere programa bat eta egutegi bat, baina zera berarekin esate dizut lehenengo momentutik gaudela prest oposizioa egiteko. Hau da, dueloa egin genuen asteburu batean, eta orain ja oposizioa egiteko prest, eta beti egongo gara prest baita ere gobernua hartzeko, noizbait baldintzak betetzen baldin badira. Oposizioa ere eraikitzailea izan daitekelako beti ere, edo nola ere, hauteskunde kanpaina bete-betean murgildu berri gara, zerrendan ere bazoaz, Joseba Xiron, titulo hainbat ari zala bilatzen honezkero, zerrendan azkena, baina bazoaz zerrendan. Azkena, hori da, azkena banoa, eta bueno, beti noski laguntzeko prest. Pentsatzen dute sekulako hautagaiak ditugula, bai Bel Pozueta, baita senaturako Koldo, Leoz, en fin, dira pertsona haundiak, kontrastatuak ez bakarrik politiko, haundiak baizik eta baita ere pertsona haundiak, bere lana egiten dakitela erakutsi dutenak, ez dute presentazioaren beharrik, eta beraz, sorte Belekin eta Koldorekin kontatu dezakegula aprobetxatu behar dugu. Edo nolare, uztailaren 23ari begira jarrita, panorama orokorrean, kezka puntu nabarmena badago oroar gizartean, zer etor daitekeen, ea atzeraldia ez den izango uste baino larriagoa, gaur Iruñetik diogu hori, gobernuan jakinda eskuina egon badagoela, aurre berea begira donola ere, nolabaiteko bloke bat eraikitzeko garaia heldu da, berriz ere gehiegi atzera ez egiteko, edota berriz ere fasismoa gobernuetara ez heltzeko, hori nola geldiaria zei daiteke, azken orduotako berriak dira, Eusko Alderdi Jeltzaleak esate baterako, Alderdi Popularra, Alderdi Sozialista, nolako dei zabalak egiten hasiak dira, hor non kokatu behar du Ezker Subiranista eta Nafarrak? Bueno, Ezker Subiranistak eta kasu honetan Euskal Herria Bilduk erakutsi du bere tokia badagoela instituzio guztietan, eta guztietan izan gara garrantzitsuak ezinbestekoak baita ere. Sekulako lana egin dugu hemen Iruñan, adibidez, eskuinari bizkarra okertzeko, baita ere oso importanteak izan gara Nafar gobernuan, politika aurrerakoiak aurrera atera ahal izateko, eta Madriden ere bai, ezinbestekoak erabaki horrak izan gara, adibidez, etxe bizitza legea aurrera ateratzeko. Beraz, dudari gabe gainera Euskal Herria Bilduri bozka ematea da, hori ez, apostu bat, indar aurrerakoi eta ezkertiarren alde.
Datozen egunei begira, bukatze aldera. Pronostikoa, zer nola datoz San Ferminak? Zer moduzko giro aurre ikusten da, ze tensioa antzematen da. Tensioa antzematen da, azken ordutan ikusi dugulako besteak beste, hainbat egitarau herrikoi, herri San Ferminetako egitarau hainbat, honezkero, ezingo direla egin, eragozpenak, udaltzainak ikusi ditugu, honezkero isunak badira batean bestean. Zer nolako aurre ikuspena egiten duzue, San Ferminena? Badirudi batzuk badaramatela bere ADN-en jaiak berotzearena, ez? Azken orduetan gainera herrikorekin gertatu dena edo hainbat peinek ere izan dituzte arazoak. Badirudi tentsio horretan elikatzen direnak badaudela. Nik desira bikoitza dut alde batetik dudari gabe gainera espero dudana da pertsona guztiak Iruñan hori ez, seguruak eta errespetatuak izango direla, kaletik nanoski batez ere eta bereziki emakumeak munduko jai hoberenak dira Iruñekoak eta ja ezin hobeak izateko hori da falta zaiguna, hori da lortu behar duguna eta gero dudari gabe baita ere beste mezu bat pozarena, alaitasunarena, baina baita ere errespetuarena. Pentsatzen dut, errespetuz ere egin daitekela jaiak bizi, eta norberaren haserreak edo norberaren pozak transmititzeko modu oso eraginkorra dugu uztailaren 23an. Izan ere, ez dugu ahaztuko, San Ferminen ingurumarian lanketa handia egin dela, emakumeen parte hartzea indartu, baldintza duinak eskaintzeko, eta aurre lan horri esker ere, ondorenerako geratzen diren zoritxarreko eraso, protokolo eta ezberdinak ez, alden gutxien erabili behar izate hori, ezta? Espero dezagun, badakigu, hemen badagoela arazo bat, arazoa noski ez da Iruñarena, arazoa da jai ereduarena, dugun jai eredua, Iruñak esportatu du, esango nukenik mundu erdira jai eredu bat, jai eredu oso ona da, oso polita, oso atsegina, baina badu problema hori, ez? Gizarteak bideratu beharreko zerbait. Eta da, hori esaten duzun bezala, segurtasunarena, ez? Errespetua zentzu zabalean. Eta batez ere, hori ez, pertsona guztiak, baita gure biztanleriaren 50% den emakumeena bereziki. Hori da, bigarren mailako hiritarrek ez dugulako nahi, San Ferminetan ere, azken aholku batzuk, datozen egunotan, gaur bertan ugari izango dira gerturatuko direnak, baina datozen egunotan, Iruñako jai erraldoi honen murgiltzen direnei, zenolako aholkuak emango zenizkieke, edo zenolako gonbite? Zolutasunarena, que dejen fluir, nik uste dute Iruñak baldin badu zerbait ona, San Ferminetan da hori, ez? Planik oberena da improvisatzen dena. Kalera atera eta jarraitu kaleko pulsoak. Hori da oberena, nik uste dut hori dela benetan sekretua. Eta egunaz gozatzea, ezta? Hori da. Ederki. Joseba Xiron, tira, zorte hon, kanpainare hasi berri delako, San Ferminak ere luze joko dutelako, ondo joan dadila dena. Eskerrik asko gaur 11arekin izategatik. Eskerrik asko zuei eta zuek ere ahal baldin baduzu ongi pasa. Halaxe egingo dugu. Gaur egun handia izan du, azken egunotan bezalaxe, Frantziako turaren aitzakitean, ehunka eta ehunka jarraitzaileek Euskal Ikurrak, ikurrina ikur antifasista bera ere, ozen aldarrekatu dutelako mundu zabalari, badakizue leioa zabalik izan dugu lagunotan, eta oraindik ere Euskal Herrian baduela Frantziako turrak ibilbidea, gaur Baionan helmuga eta Zuberoako lurrak zeharkatuko ditu biharko egunez. Aipagarriak, besteak beste, Luis Companys, Kataluniako presidentea frankistei exekutatzeko entregatu zieten Zubian bertan, Birritx Porrotx eta Marimototxek kantuan eraman dituztela Euskal Herritar, eta bien bitartean atzean duzuen Bidasoaldeko muga, Euskal Herriko estretxoa bilakatu den hau, eten egin dutela, moztu egin dutela, polizia frantsesak eten egin du, baina hala eta guztiz ere ehunka izan dira, muga igaro bide honetan, Euskal Herriaren erabakitze eskubidea aldarrikatzeko bat egin duten Euskal Herritarrak. Ez dezagun ahaztu baina, gizonezkoen turra dela, eta aldarrikapen hori ere ez dugula ahaztu nahi, beraz, izan bedi, datorren turra emakumezkoena. Akelarren beroan, emekin dartxu luzakarren goxoan, bidea doinuak dara matzagun kolkoan.
Hori Euskal Hiriburu Zaharrean, Nafar hiriburuan datozen egunotakoa itzela izango da, baina itzela izan dena zalantzari gabe. Turrak Euskal Herria zeharkatu duen kilometro eta egun guztiotan, Euskaldunon erabakitze eskubidea, ikurrina, ikur antifasista, mundu zabaleran nola jalgi dugun eta leloa eta mezua zabaldu. Ikaragarria izan da, gure esku dago ekimenak, egindako deialdiari erantzunez, gizarteak izan duen mobilizatzeko gaitasuna, eta aurrera begira, aizue, izan dadila, ate berriak zabaltzeko aukera. Irudiak benetan ikusgarriak izan dira. Kaixo lagunok, Santiago Zubian da gaude. Eta hone, etorri gara, mundu osoari esateko. Gu, herri bat garela. Mundua, puzzle erraldoi bat da. Horrelako fitxa txikiekin. Eta gu, gure herria, horrelako bat da. Eta esan behar dizueguna da, gure herria, euskalduna. Alaia eta koloretxoa dela. Bai horixe. Bueno, lagunak, Santiago Zubian gaude, eta zubi honek berepean Bidasoa ibaia du. Eta Euskal Herria bat da, ez hiru eta ez bi. Eta Bidasoa ibaia da, ez muga, zubi. Eta gu izokina gara asaltoka egan ireria korrontaren kontza. Horregatik egiten dugu bat gu bezala txikia direnekin, korrontaren kontzari direnekin, eta gure hizkuntza, gure kultura, gure herria, bat egiten du guzti horiekin, eta gure hizkuntza, gure kultura eta gure herria, bada balioak zabaltzen dituen mundu koloretsu bat. Ezin ezagun Miguel Anestesia, Miguel Cazalis epaitu. Hemen gaudeno, ja epaitu dugulako. Segin ezara libre izaten! Amoia eta borrozoa, azozo eta tatuatore. Baina kadika, ibiltzeko, batzaka hantzi behar etozo. Eta batzutan, amoiarekin, zazetan ati gorrotarekin. Eta batzutan, amoiarekin, zazetan ati gorrotarekin. Horrelako bat da, bezeka! Horrelako bat da, bezeka! Estamos a 86 kilómetros por línea de meta, amigos espectadores. Ilagoy, Coa, Canala, Laida, Anchora, son la mayoría de los puntos por donde van a ir pasando. Instability, war, unemployment. I believe everyone is a slave in this life. But I don't want to live in fear. You guys ready? Me and Lilas, we had this tension. تتصرفي كنت معي هيك. You were kicking me around. She personal is out of the band. Metal is about pure 100% sacrifice. All this pain, all this rage. I never wanted it to affect the band. I thought it's all about music, but it wasn't all about music.
Espainiako espageti rock horretatik beraz jauzi egingo dugu, Libanoko thrash metal doinuetara, eta aizue, Zinegoiak festivalean arrakasta itzela izan duen dokumental bat aipatuko dizuegu, Sirens, eta hauekin ere utziko zaituztegu, izan ere, askorentzat ez ezaguna azenolako arrakala mendebaldearen eta ekialderen artean, eta are gehiago, emakumezkoek ekoitzitakoa baldin bada. Honekin agur esango dizuegu, astearen amaiera badator, baina lasai, datorren astean hemen izango gaituzuelako zintzo-zintzo, egunero bezalaxe, kolpez kolpe antenatik eta albistegi zerbitzu azido eta fidagarri honetan, eta asteburuan berriz, kolpez kolpe berezia, badakizue, larunbat eta igande iluntzetan, hemen izango gaituzuela, baina platoa beteta, hori bai, ederki, asteburuana pasa, astelehen arte.